Nafarroa bizirik 1512-2012. Datorren urtarrilaren 14an Eskoriatzan. Atxorrotzeko gazteluaren plakaren inaugurazio jaia. Amaiur gaztelu baltzori, berrehun gudari orozumin, zaitzen zatu benzaldun honak, naparraldez eginda bezin, izkilu gorri zenbat gazte, bildur bako menditxer lerden, eta horreik jatxu jaun horreik, Javierreko zaldun guren, ikurrin bat kate eta lili, torre gotxizan zabaldago, bera salduko daun semerik, mendionetan ez da jaio, Amaiurko atezain horrek, zidarturuta zoiu egik, bastan ibarran zenbat etxai, arrantzka bezdago mendirik, Esikjurik Amaiur dauko, Mirandako konde espainiarrak, horreik bai burnizko janskizak, taurrezko ezpata sagarrak, berekin dator bai berekin, leringo etorren semia, txakurtxarrak jango alabe, herribako zaldun dongia. Goiko aldetik hasten dira subaga hotxez, horma kontretan zenbat xurgu, eta kezi zorrotzak airez, baina torrean zabaldabil, ikurrin bat gatetali, non zapaldu ete dagikez, berrehun gudari orok zoli, Amaiurko gaztelu baltza, jauzi jatxuzko horre gotxizak, baina arrotza etzadi geldu, napar seme dira guztizak. Arresi gorri zubi jauzi, zengitsi diran zaldun horreik, erizo samurnozak ize, aberrinin baita biltzeureik, Mirandako konde gaiztorrek, jo egixu zibarturutak, ikurrin bat katetan lili, ez taulaztan duko asean. Berrehun gudari orosumin, gaztelupian dago zilik, ordutiko nazen bat laino, Nafarroan ez da berririk, ez da, ez da berririk. Para farraskatuta.